sobre la propiedad de este templo, con todo lo que contiene, se atribuye a un estado santo. Dios se encuentra la parroquia más antigua de la ciudad, San Juan Bautista de la Navarrería. En él se... El hijo del carpintero de Nazaret no tenía ni dónde reposar su cabeza. Acaparadores. Beti bezala, PSOE bere egin du. Itza eman zuen, berrikusi, behar zela, imatrikulazioen afera, eta gero badakigu paktuak izan direla Vatikanoarekin, pakean usteko eta bere itza jan egin dute. Orduan jarraitu behar dugu bortzatzen, eskatzen duguna da, badirela, 1000 ondare, berreskuratzeko, ez da posible herri bakoitzak bere kabuz egitea lehenbiziko epaitegian, bigarrena, Supremora, Konstituzionala eta gero Europan bukatzeko, naiz eta Europan epaiketak irabazi, baina pentsatzea hori, estatuko herri bakoitza egin behar du borroka hori da, absurdoa da, eta planteatzen dena da hori gaizki egin zela hasieratik eta aurreko egoerari bueltatu behar da, eta gero banan-banan elizak pentsatzen baldin badu ondareak beraiena direla, ba beste jendea bezala eskatu behar du. Badago prozesu legal bat, eta ez egin dituen moduan batean lege maltzur batekin. Gure eskaera da, ezin dela bide hori jarraitu epaitegiena, baizik soluzio orokorra eman behar dela.